Zortzi orduko ekaitza Mikel Errazkinek egindako abesti bat da. Ekaitz gogor bat dator, eta pixka bat hori irudikatzen du. Ze nolako eguraldi txarra datorrela, horrelako paisai hemen hain ezaguna duguna, ez, kostalde honetan. Lo que la orquesta aporta también nos lleva a un mundo muy evocador de imágenes, de situaciones y de una tormenta de 8 horas, ¿no? Es verdad que el tema original ya tiene violines, tiene flautas, ¿no? Bueno, Solo Tambele tenía esto. Fernando de alguna manera recupera esos matices, pero claro, los lleva a otra dimensión. Es muy cinematográfico, es una banda sonora, es una preciosidad. Zeruan hodeiak daude, itsasoan txalupak, zapatak guztiz bustiak, gorputz osoa dardaka. Neguko eguraldia dago eta hau da oraintxe hasi da, trumoiak sumatzen dira itsasartze honetan. Que precisamente gente joven, gente no tan joven, gente venida de unos sitios, de otros, gente... Al final haya ciertos nexos, por lo menos durante un tiempo dejan las diferencias aparte, ¿no? Parece una tontería, pero realmente es la esencia de la vida, yo creo. Hemendik ikusten zaitut etortzen zaren moduan, beldurra ematen didazu ikusten zaitudanean. Argiak, izugarria da hor mugitzen den guztia, orkesta parez pare ikusita horrela, eta sartuta atetzen diran kantari eta musikari guztiak. Luego, sobre todo, también ver la actitud de la gente es una pasada. Es una pasada. La gente está entregada totalmente. Con una sonrisa ves a la gente sonreír y ves a la gente soltarse y disfrutar. Se ponen de pie y cantan. Y bueno, no sé. Siendo tan grande, a la vez ves a la gente muy cercana. Hondarraz beteta nago, nonbait txukundu beharra, goitik behera busti euriaren errua da. Haizeak erakusten digu bere indar guztia, tximistak marrazkiak dira ekaitzen bakardadea. Oso ondo pasatzen dugu barrutikan, baina ikuslego bezala berezia izan behar duela seguru nago. Disfrutatuko duela seguro, eta harrituko dela baita ere. Ze nolako muntaia den, ze nolako giroa dagoen. Ikusiko gara orduan, 25, urriak 25 eta 26, ez? Bai.